Ja dabaneko segia moldatzen aurtengo festa, aurten ja 9. izango da. Eta urtero bezala, sarrerak eta salgai daude, jendea ikusen egea nahiko ondo apuntatzen nahi dela, da espero dugu urtero bezala ondo atatzea, dena. Baskaria izango da ekainan 3, duan, batan, Baskaria eta Afaria, eta igandean 4 Baskaria. Eta otordua izango da, lehenengo tomatea, enzala tomatea, bonito pixkat, bonito, eta zainzuriak, antxoak olioakin, eta gero bisua, bientzako, eta gero postria bisigoso. Eta gero edariak, txakolina, ardoa, zagardua, ura eta kafea. Eta hoi dia 50 euro. Luis Mari Uranga da Jose Miel, katxinakoa, bat sisariokoa eta beste katxinakoa, urtero bezala bat ergoia, da bere egiten ingoitue berriz bisiguk, karagarri honak, eta nik uste eta urten ondo jongo ala dena. Bai, gehien bat, larun bat goizen da, larun bat gauen, pixkoatola mantxosego dijoa, baina behintzat igandekoa nahiko azkar dijoa. Hemendik esan nahi genuke, iganden etorri nahi du nantzako, mutu deila pixkoa, zatik egun politena beha izaten da igual igandekoa, eta jende asko urtero beti, jende gehiena beti iganden etortzen du da, aurten etorri nahi dunak, aurten jarriko dute, hemen gure alboan, hemen Zarkauzin beren, Galizialdeko produktu zea batzuk, Galiziko pulpoak eta hango mariskoak eta hango zeak eta hango edarik, eta izango da komplemento bat, bisigun, hemengo bisugoko zerrontzako, izango da komplemento politia gaina ustezatik. Oain dela 2-3 urte ondu ziren hemen ere bai, da nahiko arrakasta hona izan duzuen, da jende oso guztuak gatu ziren.